Marua Mohamed, kaixo. Kaixo. Zure etxean hartu gaituzu islamari buruz hitz egiteko. Bai. Zeintzuk dira islamaren printzipiorik nagusienak? Printzipiorik nagusienak die el zakat, salat, el hajj eta bai bakarrik jainko batean sinistea. Salat da errezatzea, gero bai zakatz da limosna bat emutea beti. Eta gero el hajj da mekara fatia, eta horrek die printzipio importanteenak. Lau printzipio. Bai. Bueno, eta bai hori jainko batean sinistea dela beste printzipio bat. Zuretzako, zer suposatzen du? Zer da zuretzako? Islama, niretzako da gauza bat txikitatik ezagutu nuena, gauza oso importante bat da, zergatik nire familia guztia Islama jarraitzen du, bai, bizimodua da. Bizitzeko modu bat. Bai. Eta zure egunerokoan zer suposatzen du bizimodu horrek, sineskera horrek? Jendia errespetuarekin tratatzea beti, hori oso importantea dela, gero bai bizitza osasuntsu bat izatea, nire aitak edo nire familia asko errespetatzea, eta justiziarekin beti jokatzea da. Esan duzuzuk txikitatik, ez da? Ikusi izan duzula etxean, baina askatasuna izan duzu zure aukera egiterako orduan. Bai, hori askotan uste dut nire ustez hori askotan patzen dela, islamarekin jaio izan arren zuktu daukazu aukera sinisteko edo sinisteko. Errezatzeko ohiturarik badaukazu? Bai, ez beti, baina denbora daukanean beti saiatzen naz. Eta egiten duzu etxean? Bai, etxean beti, bai. Bakarka? Betzuetan egiten dira amakin, bera jartzen da pizka bat aurrerantzetan atzera, eta bai, holan egiten dugu. Eta zein izaten da horretarako momenturik aproposena? Bai, 5 aldiz, eta daude ordu batzuk. Oso goiz, 6etan, gero bai ordu batak, gero arratzaldean bai, eta gero gauean bai. Eta ikusi dugu, nola egiten duzun ere, ez da? Jantziz aldatu, alfombra baten gainean, konta iguzu, pixka batez zein da errituala jarraitzen duzun egiteko modua? Beti jarri behar zara direkzio batean, eta direkzio hori da eguzkia ateratzen den lekuan, jarri behar zara hor begira, gero hori egin ondoren, zuk jakin behar duzu zura zarutz batzuk, die errezatzeko ezaten dien gauzak, eta hor jarri, eta gero ordu bakoitzean errezatzeko aldiak aldatzen dira, adibidez batzuentan dien 4 aldiz, gero 2 aldiz, eta gero 5 aldiz. Eta gero nahi bozu, errezatzen duzun ondoren, pixka bat Korana irakurri. Mezkitak ere babituzu, arrasaten ere bai, baina zuk adibidez ez daukazu bertara joateko ohiturarik. Edonor joan daiteke, ala gizonezkontzako dira gehiago? Alda joan, arrasatekoan behintzat, aldi joan emakumeak eta gizonak. Baina noski ezin die joan, musulmanak ez dien pertsonak. Eta emakume bat joaten bazara eta ikusi nahi baduzu, jantzi behar duzu txapia buruan bai. Kontuan izanik Arabiatik urrun gaudela, pixka bat islamaren sorterritik urrun. Hemen bizimodu hau eramatea zailagoa da? Bai, asko zailagoa da, porque azkenean zuk adibidez hor zure lagunekin faten bazara, ez are faten taberna batera. Faten zara beste lagun baten etxera, eta gainera jende guztia da musulmana azkenean. Ez da hemen moduan, pizka bat atzen oso ohitura gauza batzuk ez egiteaz edo. Adibidez hor, errezatzeko orduan entzuten da Allahu Akbar eta hori, eta adibidez herrialde osoan, baina hemen ez. Hemen jakin behar duzu buruz, hori errezatzeko aldiak, eta gauza asko bai, oso zaila da. Eta zuk adibidez, hartutako erabakia da, beloa ez erabiltzea zu, hemengo jendea bezala, ibiltzen zara jantzita. Bai.
Nik erabaki hori hartu nuen, zegatik nik zeren ez nau ni prest, porque ez dut jarraitzen oso ondo islama, eta zergatik nik uste nuen hori jartzen zapia jartzen banuela, igual zailtasun gehiago izango nuke lan bat izateko edo ikasteko. Beraz horrek ere izan du eragina, zuk erabaki hartzerako orduan. Bai. Iruditzen zaizu hemen Euskal Herrian ezagutzen dugula islama? Ez dut usten ezagutzen dela, baina bai uste dut errespetatzen dela, bai. Baina ezagutzen dela ez. Espainia osoan ez dela asko ezagutzen, uste dut, bai. Eta nola iruditzen zaizu bizi dugula espiritualtasuna hemen? Azkenean, Argelia edo Marruekos edo Sahara die herrialde musulmanak, ez da Espainia moduan edo Euskal Herrian moduan, die al final herrialde normalak, ez dute herrialde osoa erlijio bat jarraitzen. Horregaitik uste dut dela estuago hor, bai. Zuk zure inguruan, zure lagun artean, ikusten duzu jakin mina islamarekiko, erlijioekiko, zertzuk izaten dituzu hizketa gai horren bueltan zuen artean? Kuriosaketa asko enbuten du Ramadana. Oso gauza kuriosoa dela, bai, 5 aldiz errezatzea eta hori kuriosaketa asko ematen du. Badirudi, 2050 urte inguruan munduan egongo den musulmandarren kopurua kristau kopuruaren antzerakoa izango dela. Zer uste duzu egon daitekeela horren atzean? Musulmanak adibidez autogoitura edo kultura ume asko izateaz. Orduan hori bai da arrazoi bat niretzat, eta gero zegatik sare sozialak asko ematen dute hori islamaren ezaguna eta erlijio oso interesgarria delako, jendea ikusten du erlijio oso justoa dela edo oso osasuntsua dela, eta horregatik bazaltzen die. Marua Mohamed, eskerrik asko. Zuei.